Protesta eguna izan da gaurkoa, Michelinek Euskal Herrian dituen 2 lantegietan Gasteizen eta Lasarte Orian. Jarrerak oso urrun daude lanituna adosteko negoziazioan. Eta sindikatuek ez dute babestu zuzendaritzak aurkeztutako azken proposamena eta grebara deitu dituzte 2 lantegi horietako langileak. Erosteko ahalmena berreskuratzea da protestan diren langileen aldarrikapen nagusienetako bat. Gasteizen grebako jartzun handia izan du batez ere goizeko txandan. ELA, LAB, CGT eta ESK sindikatuek deitu dute eta haien arabera ekoizpen katean langileen 93%k bat egin dute protestarekin eta ondorioz lantegia ia erabat geldituta egonda. Goizeko 5etan 10 langile batu dira fabrikaren aurrealdean, txandakoak lanera sartu behar zuten orduan. Manifestazio bat ere izan da lantegiaren inguruan. Denera, 4 greba egingo dituztean ere gaurkoaz gain, asteazkenean, larunbatean eta datorren astelenean ere lanuztera dituta daude langileak. Gabon, grebak izpide ditugula erretreta erreformaren kontrako protestek ez dira bukatu sindikatuentzat, bihar greba eguna dute Ipar Euskal Herrian. Baionan ere protesta egingo dute. Intersindikalak deitu du grebara iparraldean eta Frantzian eta intersindikalean onartzen ez badut ere LABek deitu du astearterako mobilizaziora. Aiara Durreta. Pentsio erreformaren kontrako aldarriek iparraldeko kaleak hartzen jarraitzen dituzte. Erretidero adina 72 urtetik 74 igotzen duen lege erreforma apilaren erdialdean iragarri zuen Macronek eta maiatzaren batean milaka pertsona mobilizatu ziren reforma horren kontra egiteko eta azken egunetan gainera Frantziako asambleara itzuli da gaia, zehazki Liot taldeak erretaren adina 72 urtetan ezartzeko lege proposamena egin baitu. Gogoratu behar da Macronek 49.3 artikulua erabilita indarrean sartu zuela legea, osaketa galtzeko beldur zelako eta horrela dekretuz onartu zuen erreforma Frantziako gobernuak. Baina ikusteke dago orain, ekainaren 8an diputatuek aukera izango ote duten erretaren adinari buruz bozkatzeko. Eta testuinguru horretan, bihar ekainaren 6an berriro greba eguna dute iparraldean, eta gainera manifestazioa egingo dute Baionan, eta bestalde intersindikalean onartzen ez baduten arren, LABek ere mobilizatzera deitu du. Gabe borrokatuko gara, erretreta kontra erreforma kentzeko eta jendarte proiektu eta lan mundu bidezkoagoak lortzeko. Eta beraz, baliatzen dugu gaurko ekintza, deitzeko ere nola ez ekainaren 6eko greba eta mobilizazio egunera. Beraz, deitzen ditugu gure 3 sindikatuak parte hartzea mobilizazioetara, greba egitea, ekonomia blokatzera, ez da amore maiteko moment. Lan gatazken bueltan, Bilbao Kirolakeko instalazioez arduratzen diren Lorezainen kolektiboak, Enbiser enpresako langilez osatutakoak greba mugagabea hasi du. Aiara Durreta. Bilbao Kirolakeko kirolistalazioez arduratzen diren Lorezainen kolektiboak, Enbiser enpresako langilez osatuak greba mugagabea abiatu du. Urte eta erdi igaro da, LABek lan-baldintzen hobekuntzak negoziatzeko proposamen bat egin zuenetik, udaleko gainerako Lorezainen lan-baldintzekin homolagatzeko eta horrela, 6 urte berritu gabe daraman hitzarmena hobetzeko. Baina sindikatuak salatu duenez, enpresaren erantzun bakarra izan da lan-baldintza horiek okertzea. Eta horrela, egoera horrela langile erabaki dute grebara jotzea. Gainera, Bilboko igerilekuen denboraldia astear den honetan lan uste horrek arriskuan jar dezake besteak beste Turdinagako igerilekuen irekiera. EH Bilduren mahai politikoak bestalde bilera egin du Donostiako egoitzan Kongresurako eta Senaturako hauteskundetarako hautagaien proposamena lantzeko. Eguerdiko 12etan Arnaldo Otegi koordinatzaile nagusia hedabideen aurrean agertu da hautagaien proposamenaren berri emateko. Zerrendaren inguruko lehen planteamendua da jarraikortasunaren aldeko apustua egitea, bai? Uste dugulako oso lan ona egin dela legislatura honetan Madriden, zentzu askotan. Uste dugu balore ziur bat izan garela Madriden. Uste dugu gure babesa politika sozial aurrerako hoiei oso baliogarria izan dela eskubideak berreskuratzeko Euskal Herrian eta Euskal Herritarrek eskubideak berreskuratzeko
Eta zentzu horretan, gure lehen erreflexioa eta gure lehen erabakia, mahai politikoan izan du da, jarraikortasuna ematea gure zerrendi. Euskal Eskola Publikoaren 30. jaia ospatu da igandean, Mungian, Jagon lelotzat hartu. Ekitaldi eta jarduera ugari egin dira kalitatezko Euskal Eskola Publikoa ospatzeko eta aldarrikatzeko. Euskaraz hezkuntza publikoa bermatzea eta eskualdeko ikastetxe publikoen arteko harremana sendotzea izan dira jaialdiaren helburuak. Gaur egun eskola publikoa da herri honi euskarazko kalitatezko irakaskuntza eskaintzen dion eskola, ez? Eta nik uste dut gainera gero eta familia gehiago eskola publikoa aukeratzen dute, eta baita ere horregatik Euskal Eskola Publikoaren jaia bihurtu da, gero eta hitzordu garrantzitsuagoa familientzat eta hezkuntza komunitatearentzat. Ez behar baten berri eman behar dugu gaurkoan ere, Labek jakinarazi duenez, 71 urteko garraiolari bat hil zen igande gauean, istripu ez traumatiko baten ondorioz. Oiartzungo transporte sinsausti enpresan egiten zuen lan. 2023an hildako 6. garraiolaria da, sindikatuaren zenbaketaren arabera eta urte hasi denetik lanean bizia galdu duen 24. behargina. Aurreko lan istripua sektore horretan gertatu zen joan den astean agurainen. Labek azaldu duenez, garraioaren sektorea da lan istripu gehien izaten denetako bat, 11 iaz. Eta Frantziako turraren harira, segurtasun operatiboaren aurkezpena egin dute Bilboko Euskalduna Jauregian, eta bertan izan dira besteak beste Josu Erkoreka Jaurlaritzako segurtasun sailburua. Jaradurretak azalduko digu. Frantziako turraren harira Euskal Erakundeek aurkeztu dute planifikatutako mugikortasun eta segurtasun operatiboa. Uztailaren batean Frantziako turra Bilbotik abiatuko da, eta uztailaren batean 2 eta 3 Euskal Herria zerratuko dute txirrindulariek lehenengo 3 etapetan. Eta 3. etapa horretan, hegoaldetik abiatuko dira txirrindulariak eta iparraldean bukatuko dute. Eta iparraldea zizpide, Baionako hiriak kaso Frantziako turraren antolatzailearekin hitzarmen bat egitearen alde egin du, eta akordio horren arabera Euskalen animatzaile bat izango da Akitania etorbidean, 3. etaparen helmugan zehazki, Spitzer ofizerekin batera. Eta hegoaldean aipatu bezala segurtasun operatibo integrala antolatu dutela adierazi du Josu Erkoreka Jaurlaritzako segurtasun sailburuak. Segurtasun operatibo integrala diseinatu dugula. Euskadin inoiz ez bezalakoa. Egun horietako joan etorri guztiak denporarekin planifikatzeko. 2. Informazioa behar besteko denporarekin bilatu eta biltzeko. Eta 3. Batez ere, egun horietako garraio publikoa izatea. Garraio publikoa erabiltzeko uztailaren 1, 2 eta 3. Bilboren kasuan, gero Amaia Arreigik zehaztasun gehiago azalduko dizuen moduan, murrizketak aurreratu egingo dira. Izan ere, turraren hasiera handiaren aurreko egunetan nazioarteko interesa duten jarduerak eta ekitaldi garrantzitsuak izango baitira, eta ekitaldi hori guztiak Bilbon bertan egingo baitira. Eta pilotan buruz buruko estreinako txapela irabazi du Aitor Elordik Bilbon, merezimendu osoz garaitu baitu Jokin Altuna. Goi mailako urtea osatu du Maiabiarrak, 3. izan zen lauterdian. Txapeldun binaka eta buruz buru ere onena bera izan da. Eta hemen duzue aurtengo txapelduna. Aitor Elordik zakartegi. Maiabitarra. Dejondaiola.
etorriak gurean gaur gaueko albistegira. Lan arloarekin hasiko gara. Gasteizko eta Lasarte Oriako Michelineko 4.000 langile inguru grebara deituta izan dira gaurko egunean. Sindikatuek ez dute babestu zuzendaritzak aurkeztutako lan hitzarmenaren proposamena eta grebara deitu dituzte 2 lantegietako langileak. Gipuzkoako lantegian langile batzordeak ditu greba egunak eta Gasteizen gutxiengo sindikala izan da deialdia egin duena. Guztira 4 greba egun egingo dituzte. Goizeko 5:00 hasi dira lehenengo elkarretaratzea Gasteizko eta Lasarte Oriako lantegietan. Gasteizen zentraleko iturriek El Correo egunkariari adierazi diotenez, ekoizpen lerrotan 83ko jarraipena izan du grebak. Arabako hiriburuan kokatuta dagoen lantegian 3.300 langilek lan egiten dute. Kamioientzat eta obra publikoetako ibilgailuentzat gurpilak egiten dituzte. Gasteizen gutxiengo sindikalak egin du greba deialdia. Hau da, ELA, LAB, ESK eta CGT sindikatuek langile batzordearen babesik gabe. Komisiones Obreras, UGT, CESIP eta CCM sindikatuek osatzen dute gehiengo sindikala. Azken asteotan greba bertan behera ustea eskatu zuten, baina ez dute lortu. Gipuzkoako lantegian berriz 500 langile daude. Kasu honetan lana usteko deia langile batzordeak egin du. LAB, Komisiones Obreras, UGT, ELA eta CCI sindikatuek hain zuzen ere. 4 greba egun egingo dituzte ekainean eta uztailean, gainera goizeko 9:30 auto-ilara bat osatu dute Lasarte Oriako kaleetan, eta arratsaldean berriz manifestazioa egingo dute. Michelinek 112ko soldata eskaera eskaini du datozen 4 urteotan. Sindikatuek nahi dute ordea soldateko kontzeptu guztiak inflazioarekin lotzea. Horrekin batera lanaldia eta behin-behinekotasuna murriztea eskatu dute. Eta lan arloarekin jarraiki eratu da Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan lan astea 32 ordura murriztea aztertzeko maila. Soilik, Komisiones Obrerasek eta UGTek onartu dute Idoia Mendiaren sailaren gonbidapena. Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan asteko lanaldia 32 ordura murriztea aztertzeko maila eratu dute. Talde horren lana izango da, besteak beste, asteko lanaldia 32 ordura murriztea, telelanaren formulak aplikatzea eta enpleguan eragina duten enpresen erabaki estrategikoetan langileen kodeterminazioa duten eragina aztertzea. Jaurlaritzako lan sailak Komisiones Obreras eta UGT sindikatuek osatzen dute maila. Hala ere, Lena Perez, lan eta gizarte segurantzako sailburu ordeak adierazi duenez, gizarte eragile guztiak gonbidatu dituzte, baina uko egin diote parte hartzeari, Confebax, ELA eta LAF kasu. Osatu dute maila eta lehenengo bilera egin dute, orain urtean zehar programa zehaztuko dute. 2024an proiektu pilotu bat esploratu ahal izateko. Proiektuaren diseinuak nazioartean esperientzia duen Future Policy Lab jakintzaren eta berrikuntzaren askotariko disiplinetako foraren laguntza akademikoa du. Politika arloan berriz, Bilduk jarraikortasunaren aldeko apustua egingo du Espainiako gortetarako zerrendetan. Alderdi politikoak uztailaren 23an egingo diren hauteskunde orokorrei begira jarri dira dagoeneko eta Arnaldo Otegik agerraldia egin du Donostian. Bere hitzetan oso argi geratu da ezker subiranistak Madrilen izandako presentzia ona izan dela. Zerrendaren inguruko lehen planteamendua da jarraikortasunaren aldeko apustua egitea, bai? Uste dugulako oso lan ona egin dela legislatura honetan Madriden, zentzu askotan. Uste dugu balore ziur bat izan garela Madriden. Uste dugu gure babesa politika sozial aurrerako hoiei oso baliogarria izan dela eskubideak berreskuratzeko Euskal Herrian eta Euskal Herritarrek eskubideak berreskuratzeko, eta zentzu horretan gure lehen erreflexioa eta gure lehen erabakia mahai politikoan izan du da jarraikortasuna ematea gure zerrendei.
Beraletik EAJak eta PSek akordioa itxi dute Araban eta Gasteizen. Aldundietan eta udaletan koalizio gobernuak osatzeko akordioa itxi dute bi alderdi hoiek. Legution, jeltzaleek aginduko dute eta PPren babesa beharko dute Gasteizko eta Oiongo alkatetzak eskuratzeko. PPek berriz Bastidako eta Guardiako alkatetzak berreskura ditzake. PSek eta EAJak baieztatu dute EAEko foru eta toki erakundeen gobernagarritasunerako akordioa adostu dutela. Gauzak horrela akordioren bitartez, Ramiro González diputatu nagusia izango litzateke, eta Gasteizko udalean koalizio gobernua berresteko aukera errazteaz gain, Legutioko alkatetza Nerea Bengoa jeltzaleen esku geratuko litzateke. Akordio zabala, batzeko akordio bat da. Gure instituzioetan egonkortasun bat egoteko eta hainbeste foru aldundi eta herriei egonkortasun horren bitartez geroz eta bizi kalitate gehiago emoteko. Bestalde PPek giltza du Oionen EH Bilduri alkatetzak kentzeko. EAJak 3 aulki ditu eta PSek 2. Beraz, koalizio gobernua PPren bi zinegotziak babesten badituzte, EH Bilduk alkatetza galduko luke. Bastidan eta Guardian berriz EAJ eta EH Bilduren arteko akordioa berresten ez bada, alkatetza PPren esku geldituko litzateke. Aukera hori saiesteko bi aukera daude, jeltzale eta zuberanisten arteko akordioa berrestea edo EH Bilduk doako babesa eman EAJari. Ekainaren 17an Gasteizko udalbatza berria osatuko da eta bertan bi hautagaitza izango dira, Rosio Bitero eta Maider Etxebarria. Guztira 27 zinegotziren artean aukeratuko da alkate berria. EH Bilduk 7 aulki lortu ditu, PSek, PPek eta EAJak 6 eta Elkarrekin Podemosek 2. Gehiengo osoa lortu nahi duen hautagaitzak gutxienez 14 zinegotziren aldeko botoa behar du. Gehiengo osoa osatzeko akordiorik ez badago, boto gehien lortu dituen zerrendako buru den zinegotzia izendatu litzateke alkate. Gipuzkoan berriz PPek foru gobernuan sartu nahi du. Mikel Lezama Gipuzkoako PPren hautagaiak adierazi du, Eider Mendoza jeltzalea aldun nagusi izatea nahi dutela, baina PPren botoak ez dituela doan jasoko. Gipuzkoak erabaki du EH Bildu izatea lehen indarra, 22 eserlekurekin. Alde handiz egin dio aurre gainera EAJari, 17 eserleku dituzte jeltzaleek bigarren indar bilakatuz. Jarraia sozialista daude 7 aulkirekin eta hurren ez hurren PP eta Elkarrekin Podemos 3 eta 2 batzarkiderekin. Gobernua osatzeko helburuarekin hasiak dira negoziaketak. EAJak eta PSek gobernabidea bermatzeko akordioa egin dute, orain arteko itunei eusteko asmoa adierazi dute. Akordioan jaso da foru aldundi eta udal guztietan koalizio gobernuak eratzen laguntza eta albidetzea. Beraz, konpromiso hartu dute posible den udal eta foru instituzio guztietan 2015ko akordioa berritzeko. Bestalde Elkarrekin Podemosiuk gaitzetxe egin du EAJaren eta PSren arteko akordioa eta esan du ez dela programatikoa izan. Elkarrekin Podemoseko ordezkariak Maialen Iriarte EH Bilduren Gipuzkako ahaldungaiarekin bildu ziren iragan astean. Ildo horretan Iriartek Gipuzkako batzar nagusietan gehiengo aurrerakoia osatzeko emandako aurrerapausoa eskertu dio Elkarrekin Podemosi. Kasu horretan EH Bildu Elkarrekin Podemosek eta EAJ eta PSek 24 batzarkide lituzkete. PPek du giltza beraz gobernu osaketari dagokionez. PPek argi adierazi du ahalduen guztia egingo duela EH Bildu erakundetan egonez dadin. Baina Mikel Lezamak PPren Gipuzkako batzar nagusietarako zerrendaburuak esan zuen PPren babesaren prezioa gobernua sartza zela, kirol arloan. Dena den EAJak eta PSek esan dute haien akordioaren barruan ez dutela aurreikusten Alderdi Popularrak gobernuaren parte izatea, kasu horretan baina jeltzaleek aldundi utzi beharko lukete. Oraindik ez dago ezer itxita, EH Bilduk irabazi zituen Gipuzkoako batzar nagusietarako hauteskundeak, baina baliteke lehen indarrak ez gobernatzea, 2., 3. eta 4. indarrek bat eginez gero.
Eta Espainiar estatuari begira, Pedro Sánchez, gobernuko presidenteak, Alberto Núñez Feijóorekin astelenero aurrez aurreko eztabaidak egitea proposatu du, datorren uztailaren 23ko hauteskunde orokorrak iritsi arte. Ekainaren 12an hasiko liratezke PP-ko ordea atzera bota du proposamen hori. Sánchezek ziurtatu du eztabaida demokratikoen hauteskundeak izatea nahi duela. Eso creo que es lo que merecen los españoles. Debates. Debates para conocer, debates para contrastar modelos, debates para desterrar el insulto, debates para reivindicar el respeto en democracias. Y por eso les anuncio que espero al señor Feijóo el próximo lunes. Eta hezkuntza arlora salto, Euskal Hezkuntza lege berriaren inguruko eztabaidak aurrera darrai eta lege hori eztabaidatzen duen hezkuntza batzordeak hitzorduz beteta du astea ikusi. Balekoa den lege baten aurrean gaude. Baino, gobernuari dekretu eta agindu bidezko gobernantza ahalbidetzen dion lege baten aurrean ere. Lege honek ez du eskola publikoa hezkuntza sistemaren muinean kokatzen. Izan ere, publiko-pribatu sistema duola betikotu nahi du Euskal Hezkuntza Zerbitzu publiko asmatu berri baten bidez. Legeak jasotzen baldin badu hezkuntza akordio horretan jasoa genuena, legea balekotzat joko dugu. Osoko zuzenketa bat aurkeztuko dugula lege honen aurrean. Ereduak aldatzen badira hori definitu egin behar da. Ontxe bertan ez daude legearen testuan. Eta hezkuntzarekin jarraiki Euskal Eskola Publikoaren 30. jaia ospatu da igandean Mungian, Jagon leloarekin. Euskarazko hezkuntza publikoa bermatzea eta eskualdeko ikastetxe publikoen arteko harremana sendotzea izan dira jaialdiaren helburuak. Zaindu, babestu, gorde. Horiek dira Bizkaiera sadiera honek dituen esan nahiak. Gurera ekarriaz, Euskal Eskola Publikoa izena duen altxor bat dugu, eta guztioi dagokigu altxor hori zaindu, babestu eta gordetzea. Berrota urte, bete dauz Legarde ikastetxeak. Ibilbide luzea, benetan. Esan bere, holango erakunde batek, hainbeste urtetan iraun eta hartu deuen maila eta ospea hartuteko, pertsona eta erakunde askori esker eta euren lanari esker izan da ezalango zalantza barik. Gaur egun eskola publikoa da herri honi euskarazko kalitatezko irakaskuntza eskaintzen dion eskola, ez? Eta nik uste dut gainera gero eta familia gehiago eskola publikoa aukeratzen dute, eta baita ere horregatik Euskal Eskola Publikoaren jaia bihurtu da, gero eta hitzordu garrantzitsuagoa familientzat eta hezkuntza komunitate osoarentzat.
Lehenengo jaia egin genuen Lasarteko hipodromoan, orain dela 30 urte, eta orduan jaia oso txikia zen, oso tamaina txikiko jaia zen, eszenatoki bat zegoen, eta ikastetxetako jarduerak egiten ziren. Claro, hortikan gaur arte asko aldatu dira gauzak, ez? Gaur egunean jaia askoz handiagoa da, tamaina handiagoa da, eta azkenean, ekartzen ditugu, artistak ekartzen ditugu, eta profesionalak ekartzen ditugu, hori ez, jarduerak egitera, eta horregatikan jaia bihurtu da gaur egunean, urtero milaka pertsona biltzen dituen ekitaldi importante bat. Hasiera baten, orain dela 40 urte, euskerazko ezitera nahi bazendun zure semeentzat, ikastolak ziren bide bakarra, ez edo gehiago. Baina hori asko aldatu da, orduan hori gizartean nik uste dut aldatu egin behar dugula sentsazio hori, nik pentsatzen dan euskarazko heziketa kalitatezkoa ikastoletan bakarrik ematen dela. Eta ez da egia, ikastoletan gauza ondo egiten dira, gauza arlo askotan, baina eskola publikoan bai. Eta hori errebinkatu behar dugu. Festa hau ez gauz hemen diru bila, hau erreibindikatiboa da, ondo pasatzeko, gaur eguraldi izugarria daukagu, mungia leku polita da, jende asko etorri da ondo pasa dezatela, hori da guztia. Eta euskarari dagokionez Hitzartu EITB taldeak euskarazko ikusentzunezkoei tokia egiteko lan egiten du. Horren inguruan hitz egiteko Mitxel Elortza mugimenduko bozeramailea daukagu pantailaren bestaldean. Gabon. Kaixo, gabon dizkela. Lehenik eta behin, zer da Hitzartu EITB? Bai, Hitzartu EITB 2021ko abenduan sortu zen, euskarazko ikasentzunezkoen aldeko ekimena da, eta gainontzeko ikusentzunezkoen aldeko ekimenekin eta euskalgintzarekin ere elkarlanean eta konfluentzian aritzeko bokazioz sortu zen. Gaur egun 12 erdikidek osatzen dugu talde eragilea, eta euskararen alde alor ezberdinetan lanean ari garen kideek osatzen dugu. Eta, hori izango litzake pixkat oraingo argazkia, eta, zergatik sortu zen, benetan bestelako EITB batean amesten dugulako, eta uste dugulako EITBek 360 graduko norabide aldaketa bat behar duela, hausnarketa sakon bat, eta benetan euskararen alde lan egingo duen, eta euskara ardatz, eta euskal kultura ardatz izango duen, EITB baten alde lan egin nahi dugulako. Pasaden maiatzaren 20an, Stop Betoari nazioarteko filmak euskaraz lelopean elkarretaratze bat antolatu zenuten. Zein zen horren helburua? Helburu nagusia azken finean EITBek betoa jarri zien nazioarteko edukiak euskaraz eskaintzeari, ez dakigu oso ondo zergatik, eta hori salatu nahi genuen. Uste dugulako benetan apostu sendoa egin behar delako euskarazko fikzioaren alde, eta betoak alde batera utzi behar dituelako EITBek, ez? Adibideekin agian argiago ulertu daiteke nolako norabide aldaketa izan duen EITBek urteetan zehar, ez? 2021etik adibidez EITBek 504 film erosi ditu. 458 gaztelaniaz izan dira, 28 gaztelaniaz euskeraz, eta beste 20 gaztelaniara bikoiztu ditu. Bakar bat ere euskeraz, ez? Telesaien kasuan, antzerako. 58 erosi horietatik 17 euskerara bikoiztu, 11 gaztelaniara, eta 20 jada gaztelaniazko banda zuten. Orduan, ikusten ari gara, benetan, EITB sortu zela euskara eta euskal kultura bultzatzeko, eta orain bertan, euskara bigarren plano batean geratu dela, horrekin oso kezkatuta gaude, eta uste dugu gaur egun fikzioa dela gehien kontsumitzen dena bai gazte eta bai helduen artean, ez?
Orduan, horri bultzada bat eman behar zaiola uste dugu, eta betoekin amaitu behar dela, behin betiko. Hortxe datuak, Mitxel, azkenaldian ere ez da ekimen anitz ikusi ditugu euskara eta ikus-entzunezkoen afera hori lantzen dutenak, adibidez pantailak euskeraz eta beste horren beste, baino nola definituko zenukezuk euskarazko ikus-entzunezkoen egungo egoera? Egungo egoera egia esan oso larria da, ez? Lehen ETB erreferentea zen, bai aurren programazioari dagokionez, eta baita ere telesai eta fikzioari dagokionez ere. Zer gertatu da, zoritxarrez gaur egun gaztelaniaz eta beste hizkuntza batzuetan izugarrizko eskaintza dago, eta ETBek ez du jakin egokitzen garai berri hauetara. Orduan, badirudi tematuago daudela audientziak ikustera, ez? Eta audientziek zer esaten dute, gaztelaniara jotzen badute, helburu hobeak dituztela, ezta? Baina uste dugu ezin dela soilik audientzietara begira, eta benetan ETB audientziak baino zer gehiago izan behar dela, eta audientziei begira ezin dela egon. Politika aldaketa aldaketa sakon bat behar da ETB, ez? Eta eskatzen diogu benetan audientziei begiratzen usteko eta benetan euskal kultura eta euskera marragorriak izan behar dutela eta bermatu behar direla benetan aztu egin zaielako badirudi ETBko arduradunei gaur egun zergatik eta zertarako sortu zen ETB. Eta horrekin lotuta ez, baita ere esatea, gaur egun ETB bidela ETBren ardatz nagusia eta guk esaten dugu benetan euskera eta ETB bat izan behar dutela ETBren ardatza. Aipatu duzu, ez da, politika aldaketa bat egon behar dela erakundeen partetik ere. Esan dugu ere, elkarretaratzeak egin dituzuela eta egoera aldatzen ez bada, zeintzuk izango dira, etorkizuneko erronkak, eta zer egingo duzu, horiek aurrera eramateko? Egia esan da, elkarretaratzearekin oso pozik gaude, izan ere hainbat eragilerekin harremanetan egon ginen, eta babesa adierazi ziguten, zenbait sindikatuk, euskalgintzako zenbait talde baita ere, eta orain gure ideia da, gure asmoa da, eragile horiekin elkarlanean aritzea, fikzioaren aldeko eta EITB euskaldun baten aldeko kanpainan, ez? Orduan, zenbait bilera programatuta ditugu, eragile hauekin elkarlanean aritzeko, eta urtebeteko kanpaina burutuko dugu, hurrengo urteko udaberrian amaituko dena, eta gure xedea da mobilizazio potente batekin amaiera ematea kanpainari, eta bien bitartean urte horretan segitzea ehuntzen, lanketa egiten eragileekin eta gai hau gizarteratzen, benetan uste dugulako euskal gizarteak merezi duen EITB, merezi duen ikusentzunezkoen alde borroka egitear dugu. Mitxel, elkarlan horren nondik norakoak gertutik jarraituko ditugu, mila esker gurekin egoteagatik. Oso ondo, mila esker zuekin, plazer bat eta eskerrik asko gonbidapenagatik. Gai zaldatuta ehunka lagunek Barbadoren eta Zelaiaren aurkako epaia gaitzetsi dute Amurrion. Ankerkeriari stop plataformak deituta, epaileek Euskal Herria iraganera kateatu nahi dutela salatu dute. Zabaldu nahi dugu prozesu judiziala guztiz ankerra eta injustoa izan dela eta izaten ari dela. Eta bestetik, azpimarratu nahi dugu Euskal Herriak baduela beharra eta baduela nahia injustizia hauei eta egoera hauei aurre egiteko. Eta horregatik elkartasun fase berri bat abiatu dugu, elkartasun keinuak Euskal Herriko txoko guztietatik zabaltzeko.
Eta Baionan atxilotutako militantearen aldeko elkarretaratzea egin dute. Frantziako polizia antiterroristak gazte militante bat atxilotu du. Haren gurasoen etxea miatu eta Tolosara eraman dute gaztea. Informazio batzu, goizuntatik bildu ditugunak, izango nahasia izan da, baina gauzak pixkanaka argituz doaz. Beraz bai, operazioa goizeko 6etan gertatu da, gure etxean konkretuki, hemen gure semearetak. Polizia sartu da, bortxaz, polizatu gabe, autea hautziz, eta orkestu dira polizia antiterrorista bezala, eta inungo informaziorik eman gabe. Berehala beresi gaituzte, beraz zin izan dugu semearekin komunikatu, ez perfekzioaren moran, ez gaurduena, eta ez eraman dutela bakarrik oiukatuz, dugu ontsatzela eta etxola minikartu. Tratua heroina izan da. Dakikun arabera, 10 tokitan, 15 pertsona atxilotuak izan dira, eta hoietariko bat Euskal Herriko militanteak. Atxilotuak militanteak dira eta mugimendu sozialetan inplikatuak. Hemengoa, Kilmen, borroka sozialetan ere biziki inplikatua den militantea da. Ane Eransoren aholkulari politikoa elkarrizketatu dugu gaurkoan 11 telebistan eta maiatzaren 28ko hauteskundetako emaitzak zein uztailaren 23ko hauteskundeak izan ditu hizpide. Bere esanetan, alderdi politikoek ez dute itunik egin nahi, Bildu erdian baldin badago eta dio hori arazoa dela. Testuingurua oso ezberdina da, emaitzak oso ezberdinak izan direlako estatuan, eta ez doazelako desobrauz esaten dena, ezta? Eta hor aldaketak datoz, eta hori oso garrantzitsua da. Oso garrantzitsua da jakitea zer nolako emaitzak izan dituzun, ez bakarrik Nafarroan, baizik eta herrietan, hirietan eta baita beste komunitateetan ere, eta hor, Sánchez hor dago, eta zentratuta dago horretan, berak zeitun nahi dituen hori ikus egin beharko dugu, baina argi dago Nafarroaren kasuan, argi dago Maria Txibite asko zerosoago egongo litzatekeela geroa bairekin eta kontigo zurekinekin bakarrik, ezta? Eta EH Bilduren behar hori ez zaio gustatzen logikoa delako, dauzkalako gauza negatibo batzuk bere hauteslegoarentzat 23an izango ditugun hauteskundeetarako, ezta? Gehitu du Txibite erosoago egongo litzatekeela, geroa bai, eta zurekin Nafarro alderdiekin soilik egindako akordio batekin. Gainera gehitu du, Asironek argi eta garbi utzi duela, EH Bilduk bi plano ezberdinetan ikusten dituela Nafarroa eta Iruñek udala, eta adierazi du Koldo Martinezek beste aukera bat jarri nahi duela mahai gainean. Alderdi sozialistak ez duela Nafarroari edo Euskadiri bakarrik ez dagoela horri begira, ez da? Alderdi sozialista Espainiako alderdi bat da, hau da, nazionala da, eta ikuspegi hori alderdi popularrak egiten duen antzera, ez da? Orduan, ikuspegi hori izatean arazoa non dago? Tokian erabaki gutxi hartzen direla, eta orduan erabakiak gorago hartzen direla, eta goran hartzen direnean erabakiak badakigu zer gertatzen den, ez da, tokikotasun hori galdu egiten dela. Orduan, zer gertatzen da, egia da, alderdi sozialistak analizia egina dauka bere etxean, eta ikusi du EH Bildurekin akordioek ez diotela ongi egin, alderdi popularrak gainera 28ko hauteskunde hauetan mahai gainean jarri zuen lehenengo astean, eta astebete terdi iraun zuen krisi horrek, ez da, etakideak, zerrendetan eramatearen guztia hau, ez da, eta horrek EH Bilduri promozioa eman zion, eta alderdi sozialistari negatibotasun bat jarri zion, ez da? Ez hemen, han, baina baliogarria izan zaio, ez da? Ikusten duguna da, hauteskunde hauetan inork ez duela inorekin hitzik eman nahi, edo itunik ez duela sortu nahi, EH Bildu erdian baldin badago, ez da? Eta hori arazo bat da, azkenean marra gorriak jartzen dituzunean, hainbeste marra gorri jartzen dituzu, azkenean ez duzula dena gorri geratzen dela, ez? Eta orduan hor zailtasunak izaten ditugu. Egia da hauteskundeek nahiko Nafarroan eta baita Euskadin ere nahiko panorama arraro bat utzi digu, ez da? Ez da ohituak gaudenera, eta orduan aldaketak datoz zentzu horretan, ez da? Ez dakit aldaketa sozial bat dagoen, honen inguruan ere hitz egin da asko, eta ni ez nator oso bat, ez? Ikusi egin beharko dugu ea zer nolako joera daukan. Baina egia da Nafarroan adibidez ikusten duguna dela, Maria Txibitek ez duela EH Bildurekin orain hitzartu nahi gobernurik, baina lehengoan ere ez zuen hitzartu berez gobernurik, bai akordioetara iritsi ziren, baina
barruan geratu ziren akordioak izan ziren, ezta? Orduan ikusi egin beharko dugu zer nolako joera hartzen duen honek, 16ean hain zuzen ere izango da parlamentuaren mailaren osatzea, eta gero 17an udaletxeena, eta hor bai pastela hor dagoela. UPN-eri egundoko golpea ematen zion mundu guztiak, eta esaten zuen UPN-ek oso gaizki egingo zuela, eta emaitza oso txarrak aterako zituela, ezta? Eta ikusi dugu ez dela horrela izan, ez dezagun ahaztu eta ez dezagun ere modu lasaian hartu UPN, ezta? UPN-ek indarra dauka, Nafarroan egundoko presentzia, tokiko presentzia dauka, eta hori ezin dugu ahaztu, hegemonia bat izandako alderdi bat da, hau da, egundoko implantazio territoriala izan du, ezta? Eta hori ezin dugu ahaztu. Egia da, Javier Esparzak mezu handi bat bidaltzeko aukera izango duela orain, hau da, denek hiltzat ematen zutena ez da hil, baizik eta nahiko ongi atera da, ezta? Eta horrek indarra emango dio bere hauteslegoan, ezta? Alderdi Popularra, Vox ere sartu dira parlamentuan, orduan horrek ere parlamentuari emango dio nolabaiteko informazio aldetik edo komunikazioaren aldetik emango dio nolabaiteko garrantzia edo interesa, ezta? Pizteko aukera. Eta gizarte gaiekin jarraiki 100 urte bete ditu Lasarteko automobil zirkuituak. Automobil klasiko ez gozatzeko aukera izan dute asteburuan, eta horrez gain, 1923ko Lasarteko zirkuitua gogoratzeko aukera ere izan dute bertaratu direnek. Eta Nafarroara salto, Bardeako tiro poligonoaren aurkako martxa itzuli da 3 urteko geldialdiaren ondoren. Nafarroako ekologistak martxan elkartetik, Bardeako tiro poligonoa eraistea eskatu dute, erreserba integral bihurtuz eta espeziak babesteko artzaintzaren ingurumen kudeaketa egokia eginez. Bardeako tiro poligonoaren aurkako martxa itzuli da 3 urteko geldialdiaren ondoren. 300 lagunek asteburuan eskatu dute ixtea, eta poligonoaren aurkako batzarrak esan du kongresura eramango duela defentsarako interesgune izendapena indargabetzea. Ekologistak martxan taldeak nabarmendu du tiro poligona eraistea beharrezkoa dela bakeagatik eta ingurumenagatik ere bai. Horrek ez baititu estepako hegaztia babesten eta are gutxiago batzuetan suteak eragiten dituzten danbadekin. Zenbait hegazti tiro poligonoan bizi dira. Eremu hori ez da nekazaritzarako luberritu 1951tik poligona sortu zen urtetik, eta bizirik diraute bombardaketek jasan arren. Mobilizatzaileek Bardeako tiro poligona eraistea eskatu dute beste behin erreserba integral bihurtuz eta espeziak babesteko artzaintzaren ingurumen kudeaketa egokia eginez. Ildo horretan kongresuan eskatuko dute tiro poligonoak duen defentsarako interesgune izendapena ere indargabetzea. Adirazi dutenez ez diete utziko Nafarroako eta Aragoiko gobernua izen udalei beste alde batera begiratzen eta kontratu berri batek izango luken larritasunari muzin egiten. Mobilizatzaileek iragarri dute diputatuen kongresura eramango dutela Aznarren 2000 urteko dekretua indargabetzea. Orduko Espainiako presidenteak defentsa nazionalerako interesgune izendatu baitzuen. Mobilizazioari berriro helduz Nafarroko gobernuari exigitu diote lehen lerroko gai gisa hartzeko. Poligonaren aurkako batzarraretzat ura desegita funtsezkoa da. Ukrainako gerraren ondorioz maniobrak ugaritu egin baitira Bardeetan.
Bestalde, Zaldibarko zabortegia berriro erortzeko arriskua dagoela ohartarazi du Jaurlaritzak. Hala ere, Zaldibarko zabortegiaren gainean industrialde bat eraikitzeko aukera aztertu zuen. Horren froga da, Sprilur agentziak Trion hirigintza aholkularitzari aukera horren inguruan eskaturiko ikerketa hark, baina ez zuen aholkatu arrazoi ugarirengatik gainera. Argudio hoien artean baina ez da geri inondik inora Joaquin Beltranen gorpuak bertan dirauela ehortzita. 2020ko otsailean Alberto Saloluz eta Joaquin Beltran langileak maldan bera eraman zituen Zaldibarko zabortegiaren hondamendiak. Horren harira irekitako bigarren auzi judiziala beste 6 hilabetez luzatu dute. Gutxienez aurten gobendura arte luzatuko da, eta beraz 2020ko azaroan ireki zenetik 3 urte baino gehiago beteko dira. Durangoko epaitegiak emandako autoan egiaztatu da dagoeneko 13 pertsona daudela gertakari horiengatik ikertuta. Gertatutako ingurumen delitua aztertzen du auziak. Lan istripuari buruzkoa Berterreko 3 arduradunek biktime familiekin eta fiskaltzarekin egindako akordio batekin amaitu zen. Akordio horren bidez 6 hilabeteko kartzela zigorra hartu zuten beren gain, zuhurtziagabekeriazko homizidioagatik. Bada oraindik gertatutakoa argitu gabe eta auzia itxi gabe dagoenean, Sprilurrek Jaurlaritzaren lurzoru industriala kudeatzeko sozietate publikoak ikertu du zabortegiaren gainean industrialde bat ezartzeko aukerarik baote dagoen. Horrek argi adierazi du ezinezkoa dela hainbat arrazoi medio. Batetik hori ez dator bat aurretik instalazio bati emandako baimenekin. Sprilurrek honela dio hitzezit txostenean. Lurraren egoera geologiko konplexuak arazoak dakartza lurzoruen egonkortasunari dagokionez. Beraz, zabortegian aurre ikusitako erabilera berri horiek okupatzea ez da bateragarriek giza segurtasun eta osasunarekin. Bada arrazoien artean ez da ageri Joaquin Beltranen gorpuzkia bertan lurperatuta dagoela oraindik. Behin Jaurlaritzak duela 2 urte bilaketa behin betiko bertan bera utzi eta gero. Kaparrosoko makroetxaldea handitzearen aurkako helegite bat aurkeztu dute. Salatu dutenez, Valle de Odietak Kaparrosoko ustiapena handitu nahi du, legezko mugak saihestuz. Baimena lortze aldera, abere horiek sortzen dituzten hondakinak tratatzeko proiektuak aurkeztu zituen Valle de Odietak. Nazioarteko ingurumenaren eguna dela eta makrogranjaren aurkako Nafarroako plataforma osatzen dugun 15 erakundetatik hemen elkartu gara. Nafarroako gobernuko landa garapeneko eta ingurumeneko kontseilaritzaren ebazpenaren aurkako 2 gora errekurso jartzeko. Ebazpenetan, Nafarroako gobernuko departamentu honek baimena ematen dio esnetarako behi hazienda ustiatzeko instalazioa eta hondakin organikoen biometanizazio instalazioa nabarmen aldatzeko. Hilabete eskas bat falta da Sanferminetarako eta hasi dira entzierroaren hesia jartzen zezenen ibilbideko hainbat tokitan. Horrekin batera, udalak antolatzen dituen kontzertuak ere iragarri dituzte eta baita txupinazoa Osasuna futbol taldeak botako duela ere. Hilabete falta da munduko festa hoberenei hasiera emateko. Eta dagoeneko azpiegiturak paratzen hasi dira hiriko zenbait zokotan. Horietako bat, Sanferminetako entzierroaren hesia da. 858 metro biltzen ditu. Gaseko ikuiluetatik zezen plazarainoko bidea egiten du. Funtzioa eraikinak ez dauden tokietan, zezenak ez pasteko balio du. Hesia gainera bikoitza izaten da. Tartean, mediku udaltzain zein kazetarien bidean zehar, pasteko aukera izan dezaten.
udaletxea itzinean dagoen esiaren pusketa hau hiria bisitatzen dutenendako atrakzio turistikoa izaten da, eta gainera selfieak egiteko toki paregabea. Eta esiarekin batera, udalak Sanferminetako kontzertuak iragarri ditu. Gaztelu plazan joko duten taldeak, Ana Mena, Merina Gris, ETS, Fangoria, Dani Fernández, Funzoan Babiloud, La Señora Tomasa eta Lágrimas de Sangre izanen dira. Hori gutxi balitz, Iruñeko alkateak errandu, Sanferminetako txupinazoa osasunak jaurtiko duela. Sanferminetarako elementuak bilduz doaz, eta iruindarrak festarako irrikitan dira. Bestetik, Arabako plazetan programaren 4. edizioak 41 emanaldi eskainiko ditu lurralde osoan. 27 konpainia biltzen dituen kaleko arten zirkuitu bat da, eta horietatik 8 konpainia arabarrak dira. Eta Bilbon Arriaga Antzokiak 2 opera estreinatuko ditu 2023-2024ko denboraldian. 90 ikuskizun inguru taularatuko dituzte denera. Udaren ostean Lehen Gizakia opera estreinatuko dute eta 2024an Saturraran opera. Alfred Hitchcocks Gråsten. Sådan går det, små, uartige drenge. Petit gora biatzen mea hitzazu kantaua. Arabara bueltan kiroletan milaka pertsona bildu dira Gasteizen asteburu honetan bizitur ekimenean. 100 familiek bizikletaz gozatu ahal izan dute turrari ongi etorria emateko antolatutako jardunaldian.
Euskal Herriko bakarkako 14. Sega Ligako 3. eta azken saioa jokatu da Altzon. 3 saioetako puntuak kontuan hartuta Luisa Uzkurdunek jantzi du Sega Ligako txapela eta gizonezkoetan Mikel Lizartza geratu da lehen postuan. Subaten lanen. Futbolean berriz, Osasunak Europarako bidea hartu du ligako azken partiduan, Gironaren aurka 2-1 irabazita. Budimirrek egindako 2 golek Sadar kantuan jarri zuten. Osasunak denboraldi paregabea biribildu du ligako azken partiduarekin. Garaipenak Europako txartela luzatu die gorritxoei eta osasunzaleak bozkarioz kantuka ospatu zuten Sadar gotortuan. Budimirrek egin zituen garaipenerako 2 golak 3 minutuko tartean. Bigarren zatiko hasieran eta naiz eta Reinierrek sekulako gola egin zuen, gero Gironak ez zuen berdintzea lortu. 2-1 gorritxoen alde. Eta Osasuna 16 urteren ondoren Europara itzuli da. Denboraldia ametsezkoa izan da gorritxoentzat. Lehen da bizi Sevillako finala eta orain Europako bidea hartuta. Eta guzti honen erantzule Jagoba Arrasate. Inondik inora entrenatzailerik maitatu eta kutxunena. Oso pozik, denboraldi haundi bat dugu eta gaur sarixe euki dugu eta hori gaitxe pozik, ez? Nik uste zaledanak gustora dauzela, gube bai eta ezin da asko goiz eskatu. Liga finiturik atxeden hartzeko tenorea heldu da jokalarientzat. Baina hori bai, abuztuko iparra, Liga berria eta Europa uztartuko dituela kontuan hartuz. Eta Postasunaren zirinbola honen baitan, Iruñeko alkateak errandu, Osasunak jaurtiko duela Sanferminetako koetea. Txupina zaba beraz, Osasunaren esku. Horrez gain, lasterbidean egin zen ere larun batean, Euskal presoen aldeko 9. lasterketa. Duela 10 urte antolatu zuten lehen aldiz, eta aurten, Bilabona Masan egin dute egitasmoa. Lasterketaz gain, 601 kiderentzako herri bazkari antolatu zuten. Eta horrela iritsi gara albistegiaren bukaerara. Horiek izan dira gaueko albistegiak gurean gaur utzi dituenak. Gogoratu guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro 11.eu atarian daudela eskuragarri. Ongi izan eta bihar arte.